Euskal Herriaren arteko harremana aztertzeko ikuspuntu ezberdinak erabili daitezke. Bat izan daiteke, ba bere erroak edo sentimentuak Euskal Herriarekiko, ez? Eh? Alde batetik, bea badakiu, ba e Eibarren jaiotako artista bat izan txala, baino, bueno, ba badaude bere bizitzantziar, horrelako astarna batzuek adierazten dutenak, ba ba bea Eibartarra sentitzen zela eta sentitu izan beti nahiko arro, eh? Horrek esan nahi du, ba erroak oso garrantzitsu garrantzitsuak izan ziala naiz eta bere bizitzaren ba, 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 denbora gehiena edo Parisen pasa ez da. Orduan e, ikusten da tarteka ba, zuloagak adierazten dittsuna adierazten ditsula, Ba, e, Eibarren aldeko ba, maitasun mesuak, ez? adibidez, badao momento bat, e, irratian hitz duna eta esaten dula ba beak e, ba Eibarretik alde egiten duen bakoitzean ba zerbait sentitzen duela, ezta. E, zulagak beti edukizun horrelako e, sentimendu bat ba hiltzea bere jaioterria ikusi gabe edo itzuli gabe, ez? Eta horreatik tarteka ba bidai oso luziak inbertzituenean edo adibidez ba, ba, Ameriketara edo joan txanean, ba, eibartik pasabiartzun eh, joan aurretik, ba, ba, sentimendo hori lasaitzeko, ez da, ba, etzala e, eibar i, ikusi gabe hilko edo horrelako zerbait. Eh? badauka dauka, zuloak ere, ba, superstiziotik desente. E, eh? Geo, bestaldetik gu bakiu, e, eibarko jendiak ere, ba, arazoak zituen ean zuloagaren jotzen zuela, ba, behaien alde egiteko. Adibidez, ba, e, Casa del Pueblo tik e, idazte zizkioten E, ba, gutun batzuek zuloagari tarteka, ba, bat eze aurrenengo mundu gerraren testu inguru batean, ba, jakiteko pues, e, arma salmenta edo ba, e, nola egin zezaketen ba, frantziari, ez? eta ba, pixkat bitartekari lanak edo egiteko ba, frantziko gobernuaren aurrean ba, e, fabrikatzen zian gaiak eta saldua alizateko kanpoan. Eta bestaldetik ba, badaude baita ere e, zuloagaren e, eh, ba, horrelako eh, eh, ongintzaren inguruko e, kimen batzuek, behak bultzatu zitunak, ba, zuloagaren e, langileen alde. E, ba, mundu gerraren testu inguru horretan, krisi oso e, larria, jasantzu nahi e, barrek, aurrenengo mundu gerraz izanean ba, armak saltzea debekatu egin, arma saltzea debekatu egin zan, eta orduan ezin, izan zituzten ba, e, frantziara esportatu, eta orduan ba, zuloagak e, langile klase horren, edo egoera, larri hori ikusita, ba, erabakizun horrelako sosketan jartzea bere, bere lan batzuek, bere kuadro batzuek, eta sosketa horren bitartez lortutako dirua ba, langile hoiei eman alizateko. Ez da? Horrelako ekimen bat baino gehiago ezagutzen da, baita ere ba, garai latzetan, ba, pasatzen zituen, garai gogorretan, adibidez, e, grip espainola edo izeneko hori, ba, gaur egun da e, pandemiaren antzeko, antzeko egoera bat bizi izan zuten e, ba, munduan eta Euskal Herrian ere eta Eibarko herriai ba, donazioak edo dirua emantzion eta baita ba Sumaiari edo Bilboko ba pobrei, es. Gero e, E, horrekin lotuta, ekimen oso interesgarri bat bultzatu zuen zuloagak egibarren eta izan zan ba mila behar ziren damasazpiegarren urtian aurrenengo mundu gerra oso e, ba egoera mm, gogor batean e, zehontz, e, oso gerra e, gogorra izan zan eta orduan e, zuloak erabaki zuen e, frantziko umezurtzei laguntza emateko, gerrako umezurtzei laguntza emateko ba e, proposatzia Ibarko erri jai e, e, eman e, beraien egun bateko soldata ba ume hoien alde. Eta herriak oso gogoz hartuzun ekimen hori eta eontzan e, egun bat ba, lana egintzuten ba, eibartarrak ba, dirua biltzeko ume hoien alde. Ez? Eh? Izan zen horrelako gauza ederra, solidaritate, de e, ekimen e, moduan hartu zen baita ere Frantzian, azkenean ba, ba hori, eibarko alkatiarekin, e, ba, Frantziko presidentia eman ziren Txekia, eta Frantziako presidentiak eibarko herriai oso, oso eskertuta eontzan urte e, urte horietan. Ez da? Beste adierazle bat, ba, pixkat ikusteko zuloak ba, zeukala bere e, Euskal Herriarekin harremana, ba, izan daiteke ba, modu batea edo bestea bere heldutasunara iritsi zanean eta ja nahiko diro eta nahiko ospe izan zuen munduan ziar erabakizula ba, Euskal Herrian m, toki bat bizitzeko eraikitzea. Eta horreatik eraikizun Santiago Etxea, justu e, bertan gauden e, etxe hau, ze e, izan zen zuloagaren zat ba, atzeden hartzeko toki bat, oporrak pasatzeko toki bat, eta pixkanaka, pixkanaka bihurtu zen bere oiko ba etxe bizitza eta Parisen gero eta denbora gutxiago pasatzen zuen, ezta? Eta beak ez atezun bihartzuela ba erroak sentitu eta Euskal Herriakin lotura eta horretik aukeratu zuela ba ja pixkat atzeden hartzeko ba toki bat Euskal Herrian, ez? Ba dirudi Eibarren saia e, izantzala, zeberaien jaiotetzia e, ja e, etzan jena ba, urte hoietan, ja mila behat zirunda amar garren urtean ja etzan behaiena, bere atxa ere hile gintzan, e, kontadorekuan zeuden gauzak ere ba, piskat ezagertu egin zian, eta orduan da horretik erabakizun ba, e, eibartik ez oso urruti, sumaian e, etxe bat eraikitzea, Santiago etxea izeneko e, etxe hau eraikitzea, eta baita ere eraikitzea toki bat ba, bere bildumako gauzak gordetzeko, ez? bere bilduman e, dudigabe zeuden zuloa gatarren ba, gauz asko, ba, bat ez damaskinatuaren bitartez egindako gauz asko, eta horiek ere bildu nahi zitun, eta urre eokin nahi zitun, bere aldamenean eokin nahi zitun, eta horretik montatu zuen ba, zuloa museoa, aurrenengo museo e, pribatua Espainian, eta or, oraindik gure gana iritsi dan museo bat, ezta? Bestaldetik, e, zuloagaren harremana Euskal Herrian aztertu daiteke ikuspuntu artistiko batetik. Ze azkenean, e, zuloaga artista bat izan txan, eta harreman handia izan zuen e, Euskal Herriko artearekin. Ez? Alde batetik, E, bere hasierak, bere hasierak e, artista moduan, ba, Euskal Herriakin lotuta edo ba, ezagutzen ditxeu, eh? bere aurrenen gora kusketak, Parisen egin zituen du digabe, baina baita ere Bilbon. Eta Bilbon e, gaina, ba, pixkat, e, e, inguru bat edo testu inguru bat bere lana ulertu ahal izateko. Eh? Kontutan izan artista hauek ziala artista gazte modernoak eta artista gazte moderno hauek ba, jotzen zuten beti arte konservadoraren kontra, arte tradizionalaren kontra, kontra arte akademikoaren kontra. Ez? Eh? Eta horretik ba, ez ulertuaren edo artista ez ulertuaren ba, papera bete zuten bere garaian eta bat ez euskal herrian ze momentu horretan ba, arte modernoa ba, oraindik iritsi berri jasan eta etzan osondo ulertzen artista gazte hauek egiten zituzten beraientzat sorakeriak edo ez behintzat arte seri jotzat etzuten zuten hartzen, ez? Orduan horreatik aurrenengo e, ba, esango nuke onarpena Euskal Herrian Bilbon izan zen, bere aurrenengo erakusketa mila sortzireun eta maikan ba, Bilbon egintzun e, losadarekin, Manuel losadarekin, Parisen ezagutu artistarekin, eta gero han e, integratu zen ba, artista, Euskal Artisten elkarteak edo e, asociación de artistas vascos izeneko ba elkarte horretan. Ze an e, Bilbon e, fundatu zan Euskal Artisten elkarte hau eta zuloaga fundatzailea izan zan azira ziregatik. Naiz eta zuraski ba bere bizitzaren satia handi Parisen egin. Baina berak nahi izan zun, ba e, elkarte horren parte izan eta gaina Ba, parte san, ba, hori, bere lagun artistekin, ez? lehen nahi patu deten lagun bat, e, urangarekin, lehen nahi patu, e, ba, Parisen ezautu dako edo harreman e, e, estu hori, ez? Eta baita ere, gimonekin, e, bere txea eraiki ziona, e, Santiago txea eraiki ziona, ezta. Eta berak beti ordu, ordu, beti okizun harreman oso estua Euskal Herriko Artisten en elkarteekin eta baita ere ba inguruan sortzen ari izan sistema artistikoarekin tarteka adibidez ba arte derren museoa bilboko arte derren museoari ezkeintzak egintzizkion maitzak egintzizkion eta baita ere beste arte erakundeekin urtea pasa hala eta batez ere markadaren garaietan zuloa Jaurlaritzak harreman handia gipuzkako e, lotusun Gipuzkoako instituzioekin eta laguntza handia eman instituzioei ba aholkulari moduan artegaietan eta ondare gaietan. Adibidez, Santelmo museoa e, edo Gipuzkoako museoa Santelmo museora eramantzanean, erabaki zanean Santelmo museo bat e, era, e, eraiki behar ba, konbento izan eraikuntza horretan, ba, zuloak ere bere aholkularitza eman zuen. Ez? Beti, egon zuloaga Euskal Herriko instituzioekin ba, harremanetan aholkularitza artistiko bat emateko. Piskat bukatzeko ja bere harremana Euskal Herriarekin, ba, piskat esan dezakeu, e, Zuloagak e, lan ondila egin zuela pixkat e, Euskal Herriko artea zabaltzeko Europan ziar, badaki Europan askotan zulagaren e, e, lana ikuste zala Espainiako artista moduan edo horrelako zerbait, baino du gabe zuloagak ba, em, beti eokizun idea hori esanez bera zala Euskal Artista Internacional bat. Ze, e, du digabe oso importantea esan ba, zuluagaren arrakasta, ze eredu moduan funtzionatzen zuen ba, artista gazte entzat. Ez? Hau da, artista bat Euskal Herrikoa, baino arrakasta izan zuela nazioarteko e, testu inguru horretan.